Krisi hasi zenetik deitutako 8. lanuzte orokorra da biharkoa. 5 urtean 8. greba orokorra izango da Hego Euskal Herrian. Greba orokor berria sindikatu abertzaleek 2009an hartutako bidearen jarraipena izango dela esan zuen Ainhoa Etzaidek Labeko idazkari nagusiak. Apirilaren 20an filtrazio baten ostean deialdia egin zuten. Maiatzaren 30ean greba orokorra deitzen zutela. ELA, LAB, EILAS, N, IRU eta CNT sindikatuek hainbat eragile sozialekin batera. Argazkia bera da berriz ere, eta arrazoiak ere bai. Leloa bakarrik aldatu da, eskubide sozial eta laboral duinak. Alternatiba soziala eraikitzeko, Euskal Herriko eskubide sozialen gutuna bultzatuko dute sindikatuek eta eragile sozialek. Sistema kapitalistari ezetz esateko eredu berriak behar direla adierazi dute. Lasteraziko dira gutun hori lantzen eta zein modelo sozial lortu nahi den zehaztuko dute. Bizimodu duin bat lortzeko bidean jarri behar dutela eredu hori adierazi dute. Alternatiba hori lantzeko prozesua gainera soziala izan behar dela azpimarratuz.